Lauroakin azimitzen dela 9 urte bateo jotzen. Lehenuo, behaien bideoklip baten azaltzen naiz, Azpeitin grabazeben, ez nintzen irten beharren bideoklipien, eta horri zentzan kasualidadi, lagun batek erten bertzun da, eta horre erten inu, baina hor txegeldu zen. Eta ondala 9 urte ikerrekotzen ziten, da proba batzukin, eta hortuztiken, Lauroakin. Badakizu, edo zer egingo nuke. Lehenengo aldiz Lauroak otzen zitenin, egia, eta esan ustarrian, harritutan neuela ezken nik berez 2 soka jotzen ditun. Osa, neuen estakekin neuen, Azpeitiko taldie, Felipe eta Zaltzeiena, Felipe abeslai esana, eta egia nik 2 soka jotzen ditun. Eta justu, nik berez violinisti naiz. Eta hoxe ikerreko otzen ziren, eta izen zen, nazian petzatzen adarra jotzen naizila. Baina ez dakit, zehose ikusizun, eta hartu intziben, zea batekin, baldintza batekin, azkenin ikasin bernula, ez? Eta hortxe, ikerrekin honitzen denbora pilo bat, bajue ikasten, truko pilo bat kontazizkiten, da bai, guztet, orduztiken honea bajuen asko mejora detela, da bai bajuen, bai estena joen, kantukiteko orduen, ikasean ez neuken idea handiken ez dara, eta bai, guztet, danetiken pixket azten juna izela. Guztet, Lauro asko aldatu dela urtietan zier. Sobreto ikuste aldin maiteu lehenengo bi diskuek gorro zila o power pop izango zinak. Eta pixkanaka oingo eta pixket popero, balada eta jungea baitare. Nik uste edadika influentzia daukela. Azkenin neu lehenengo biletan eneuen. Behaiek askoz gaztio bezien, beste energia daukezu, beste puntu batien zaude eta pixkanaka zure bizien olai juen, diskuk ala xertetzeie o kantuke ala xertetzeie eta nik uste tortxe jungela aldatzen. Lauroak eman ditena azkenin familiat izen da ez, urte hauetan, momentu oso onak eukiditeu, neuke momentu txarrak pasa izen ditut, eta Lauroak eman ditena izen da kriston babesa. Esfortzu handia da, ez? Azken ningu ez gara musikatik egin bizi. Dan lan aite dugu, orduan, zortzietan lanea sartu. Horri biterrian ertetzezu, baina lauretako ja lokalien zaude trasti jasotzen, porque kontzertu daukezu, ez da Gasteizen. Gasteizen proba sonido dana hain, eta amabitan berriz ez ez lokalea, dana deskargau, danak etxea, eta 4-5 ordu loin da berriz lanea. Azkenin horrek esfortu bat botatzen, nekaitezea, baina egia da nola guztua egiten gauze dien, hortxe ez egizen duela, oin arteo. Taldi usteko arrazoi nagusia izan da, gu gure musikie aurrea eraduin batin emateko aukeraik ez onelako. Azkenin, disko danak geuk ordaindu diteu, promozio danak geuk diteu, dana, Lauroan dana, gure poltsikotik bertetzeu. Bai bideoklipek, edo zein argazio sencillo, edo zer gauza. Eta orduan, azkenengo diskuekin, gira lortu genuen, altza mogun, mile timbre eta jota, mila TJ, lortu genuen gira txiki bat. Baina bai egile da, azkenengo udalatiken honea, gero eta gehiago egitzakula kostatzen da, zaiau beha, baina ez eskuek, baldintza oso txarra ziren, eta lortu iteuna, igual baita ere baldintza eskaxak izen die, eta orduan ja erabaki dugu, hola ezin dela segi. Talde askotan pasatzen nahi dela, azkenin talde asko daude eta talde oso ona daude lokaletik ez dinak ertetzen. Eta azkenin guztuaz daude, baitaren saiatzen ez, baina zure musiki plazaratzen nahi duzu, kontzertuk ematen nahi dituzu. Eta nik uste, daude talde batzuk, oso ondo jutez askonak eta hori dana, baina beste talde askok baldintza oso eskaxetan emateitue kontzertuek, o ez ditu ematen, jendi dago, taldi daude ordaintzebena kontzertu bat ematetik, behaiek, lokal bat ordaintzebena.
Izengoa gure 14 urtetako ibilbide osoko rekorrido txiki bat ingo dugu, txikile. Beste tamaino kontzertu luzio izengoa, pare bat ordu terdi, pare bat ordu hortxe ibiliko gea. Eta joko iteu hasierako kantuetatik azkenengotako agurreaino kanta hauek. Eta jende pilo egungo gala, oingoz jende esente dijue. Eta ez da lagun pilo bat engoie, familiek, musikari nik uste festa politxe montako alan, sentimendu pilo bat engoiela, neharringo deula danok, hori fijo. Eta, beste gabe nahi du nahi, inbitauta daola etortzea, Donostiko doka antzokira, otzailak ez martxuen 3, atzaldeko 8 iriko bilarategiek, eta nahi dunak, inbitauta daola.